Nolakoa da hizkuntzaren eta errealitatearen arteko harremana? Hizkuntza mundua irudikatzeko tresna aproposa da, posible alda biek elkarri eragitea. Ludwig Wittgenstein, austriar filosofoaren bizitzako lana galdera hauek planteatu eta erantzutea izan zen. Baina garaiaren arabera erantzun desberdinak eman zituen pentsalariak. Izan ere, bitan banatu daiteke bere obra, bi filosofo ezberdinek garatu izan balute bezala. Bienan jaio zen Wittgenstein familia aberats batean. Etxean ikasi zuen, aita zorrotzak ezarritako ikasketa plan bati jarraitzen. 14 urte zituela Linzeko eskola teknikoan ikasi zuen, eta ondoren Manchesterreko unibertsitatean. Linzen Adolf Hitler izan zuen ikaskide. Bertrand Russell filosofo espetsuaren pentsamenduak eragin handia izan zuen Wittgensteinengan. Horregatik erabaki zuen Cambridgeen, Russellekin, logika eta filosofia ikastea. Baina bertako giroa zaratatxoegia gertatzen zitzaion, eta konbentzio akademikoak azalekoak. Bere pentsamendua behar bezala garatzeko, Norvegiako fiordo batean etxola txiki bat eraiki zuen mundutik urruti, herentzia zegokion dirutzari uko egin zion gainera. Lehen Mundu Gerran voluntario ibili zen Austriako artillerian. Garai hartan gogo eta filosofikoak kuaderno batean jaso zituen. Geroago, 1921 ordenatu, berridatzi eta tratatu logiko filosofiko izenpean argitaratu zituen. Liburu hori da lehen Wittgenstein delakoaren adierazpen nagusia. Tratatuarekin arazo filosofiko guztiak behin betiko erantzun zituela sinetsita, filosofia alde batera utzi zuen. Maisu, lorezain eta arkitekto ibili zen ariketa 1930ean Cambridgeen irakasle hasi zen arte. Bertan ohartu zen tratatuan plazaratutako teorietatik pixkanaka aldentzen hasia zela. Dagoeneko ez zegoen ados aurretik esandakoarekin. Beste behin Norvegiako etxolan bakartzea erabaki zuen. Bertan idatzi zuen filosofia azterketak liburua, bigarren Wittgensteinen ideien adierazgarri dena. 1938an Hitlerrek Austria bereganatu zuenean, Britainia handiko herritar bihurtu zen, eta erizain lanak egin zituen bigarren mundu gerran. Azken urteak Irlandan eman zituen, 1951an minbiziak hil zuen arte. Galdera batek abiarazi zituen Wittgensteinen pentsamendua eta gogoetak. Hitz egiten dugu noski, baina zer da zehazki egiten duguna mintzo garelarik. Bat, lehen Wittgenstein, hizkuntza eta errealitatea. Tratatu logiko filosofikoan biltzen da lehen Wittgensteinek hizkuntzaren eta errealitatearen arteko harremanari buruz garatutako teoria. Haren ustez, hortxe dago arazo filosofiko guztien jatorria, hizkuntzan. Hizkuntzaren erabilera zentzugabean zehatzago esan da. Wittgensteinek esaldi zentzugabeak eta zentzuzkoak desberdintzen ditu. Honela zioen, behar bezalako esaldiak mundua irudikatu egiten du. Eta zer da zentzuzko esaldi bat? Autoistripu baten inguruko epaiketa baten berri izan zuenean, bururatu zitzaion Wittgensteini ideia. Epaiketa hartan maketa bat erabili zuten gertatutakoa era fidelean irudikatzeko. Autoak, etxeak eta jendea ordezkatzen zituzten figuraiek zentzua zuten. Errealitatean existitzen den elementu bati erreferentzia egiten ziotelako. Erabilitako hitz bakoitzak bere egiazko erreferentea adierazten badu, esaldia zentzuzkoa dela esan dezakegu. Hizkuntzaren helburua errepresentazio soila da Wittgensteinen ustez. Hizkuntzak esartzen ditu gure munduaren mugak. Errealitateko erreferentziak ematen dio zentzua hitzari. Hortaz, munduan ez dagoenari erreferentzia egiten dion hitzak ez du zentzurik. Dioenez, sakonkien dagozkigun gaiak etikoak, estetikoak, metafisikoak dira. Baina ezin dira hitzez adierazi. Ez dira gertaeren irudiak, ezin dira egiazkoak edo faltsuak izan. Hizkuntzak ezin du metafisikaren berri eman, katilu batek ozeano Atlantikoa hartu ezin duen moduan. Wittgensteinek filosofia klasikoari leporatzen dio ez duela errealitatea irudikatzen, eta horren ordez, posibilitatei buruz hitz egiten duela. Haren ustez, hori da arazo guztien jatorria. Existitzen denari buruz hitz egiteko bakarrik erabiliko bagenu hizkuntza, arazoie guztiak desagertuko lirateke. Hortik bere esaldi ospetsuenetako bat. Esan ezin daitekeenaz, hobe isilik egon. 2. Bigarren Wittgenstein, aurrekoaren kontra. Tratatu argitaratu eta urte batzuetara, dagoeneko Wittgenstein hilostean, aurrez adierazitakoak ezeztatuko zituen bere obra bat argitaratu zen. Filosofia azterketak izenekoa. Bigarren Wittgenstein horren arabera, ez da egia esaldiak onargarri egiten dituena munduaren eta hizkuntzaren arteko forma logikoa denik.
ez da hizkuntzaren erabilera zuzen bakarra gauzak izendatzea denik ere. Diotenez, laguntzuen Piero Sraffa ekonomialari italiarraren laguntzari esker, ohartu zen horretaz Wittgenstein. Izan ere, austriarraren teoriei keinu batekin erantzun zien Sraffak, italiarrek egin ohituten keinu batekin, eta segidan galdera, zein da orduan keinu honen forma logikoa? Keinuak ez dio errealitateko egitati bati erreferentzia zuzena egiten, baina ukaezina da esanahia daukala. Italiar guztiek uler dezaketen esanahia. Orduantxe ulertu zuen bigarren Wittgenstein esaten zaionaren ideien oinarria izango zena. Erabilerak ematen dio hitzaren zentzua, ez erreferentzialtasunak. 3. Bigarren Wittgenstein, hizkuntza joko eta arauak. Hitzek ez dute egitate bat behar esanahi eta zentzu bat izateko. Hainbat esamolderen helburua ez da errealitatea islatzea. Bestelako helbururen batekin erabiltzen dira. Zerbait eskatzeko, agindu bat emateko, sentsazio bat transmititzeko. Hizkuntza jokoak hitz eta esaldi jakin batzuk biltzen ditu, eta bakoitzak bere barne logika dauka. Eguneroko ohituran bizimoduan eta erabileran txertatuta dagoena. Hortaz, hizkuntza pribatua ezinezkoa dela ondorioztatzen du Wittgensteinek. Helburu komunikatiboa duenez, arau publikoak jarraitu behar dituela ezinbestez. Azken finean, hitzak eta esaldiak tresnak dira, eta era askotan erabili eta konbina ditzakegu. Hitz berak, testuinguruaren arabera esanahi desberdinak izango ditu. Eta nola dakigu zein den esanahi zehatza hoietako bakoitzean? Hizkuntza jokoei esker. Jokoak diren heinean, arauak behar dituzte hizkuntza jokoek. Adibidez, xakean jokatzean, alfila era batera mugi daiteke soilik. Eta mugimendu horrek ematen dio alfil izena. Izan ere, forma askotako alfilak egon daitezke, baina diagonalean mugitzen den oro alfila da, erabilerak ematen dio esanahia. Bi lagunek ezin dute xakean jokatu ez badituzte biek arauak ezagutzen. Era berean, giza jarduerak ematen dio zentzua hizkuntzari. 4. Filosofia terapeutikoa. Linguistikoak dira Wittgensteinentzat arazo filosofikoak, ez enpirikoak. Medikoak eritasuna bezala tratatzen du Wittgensteinek auzi filosofikoa. Filosofiak ez du doktrina bat izan behar jarduera baizik. Hizkuntza nahasia argitzen lagundu behar digu, haren tranpatik ihes egin dezagun. Hizkuntza nahasia darabilgun bitartean, botilan harrapatuta dagoen eulia bezala irudikatzen du gizakia, behin eta berriz kristalaren aurka jotzen. Botilan harrapatuta dagoen euliari irteteko zulua erakustea da filosofiaren lana. Beste era batean esanda, zentzugabekeriari mozorroa kendu eta ura agerian utziz, arazo filosofikoak desagertu egingo dira. Hori da Wittgensteinen ustez hobeto bizitzeko sekretua. Wittgensteinen eraginez, hizkuntzak pisu handia irabazi du gaur egungo filosofian. Pentsamenduaren eta hizkuntzaren arteko lotura estutzen lagundu zuela esan daiteke. Beraz, arreta jarri behar diogu hizkuntzaren erabilerari badaezpada. Zenbat eta egokiago erabili hizkuntza, orduan eta hobeto pentsatzeko ahalmena izango dugu.